behar duzu, eta zenbaten zure gazta da, eta, bueno, eukitzen da urduri kontu bat, nik uste dut ona dala gaini. Beti keto presentatzen. Beti. Eta Goierriko ikidea Eta dago, eta... Saldure, amarretatik zazpi, esperantzan ikusten hemen etortzen direk gehienak egutzen dut, zerrera behintzen. Danak. Zertik ia Danak. oso esperantza gutxiokera ez da etortzen. Zirrara puntxu batekin, ez? Ez badaukezu zirrara puntxu bat, lehiaketa batek ez dauke grazik, da, emozio pixkat bai, badauket, kertu ekarri bai, kertu bat, ez da kertu bat. Noiz indakoa? Maiatzen 14. Mendin indakoa. Espektatibaik ez dauket, iazkenen 18 urte damazkit etortzen, eta bueno, badakit ilusio gehiagi ezintziala egin, zati 18 urten txekula zetire bazi, orduan, baina nik guztua gelitxuko nintzake pasatzekin, finalea pasatzekin.